Euskadi Irratian, Faktoria. 23 minutu goizeko 9etarako eta aurreratu dizuegu gaur Europako hauteskundeen ondoreneko zenbaki horiek azartzen jarraituko dugula elkarrizketaren txandan Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduren bozeramalea Eusko Legebiltzarrean Kortajarena andrea egunon. Egunon. Zer moduz? Oso ondo. Pozik. Irribarrak kendu ezin da. Bueno, ia da honea etortzen ban naizen bakoitzeko hori esaten diatela azkeneko zemen egon izan aurreko hauteskundetako bezperetan eta hori esan ziaten egia da momentu goxoa bizitzen ari gerala Euskal Herria Bildun eta emaitzek poz hori eta gure egiten dugun esperantza aktiborako indar edo badirela indar txute bat. Baino egia da Europako kontestuan ere badirela kezkatuak egoteko motiboak. Eta orduan, bada poz bat, baino oso konstiente izan da, zer dagoen momentu honetan jokoan Europan, eta ze bizitzen ari garen. Galdetuko dizut Europako kontestuari buruz, baina zuei dagokizuenez, Euskal Autonomia Erkidegoak kontuan hartzen baldin badugu, lehendabiziko indarra zarete. Hori da. Euskal Herri Jeltzaleari sorpaso eginda, aurre hartuta hori zen helburua. Bueno, guk helburu gen bezala genuen herritarrekin konektatzea eta guk helburu bezala orain arte bezala genuna zan hauteskunde ziklo luze honi, ze ziklo oso luze bat bizi izan dugu, lau hauteskunde izan ditugu urtebeteko epean, hori bada marka, osea erres esaten da, baino lan asko dago horren atzean eta ikusi duguna da hauteskunde ziklo luze honetan gorantzko joera hori mantendu dula Euskal Herria Bilduk. Lehenengo izan ziren hauteskunde foral eta munizipalak, izugarrizko emaitza onak izan genituen, kongresurako hauteskundeak izan ziren ondoren, Euskal Talde, jende gehien edo kide gehien dituen Euskal Taldea izan ginen orduan, ondoren etorri ziren Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskundeak eta historikoak izan diren emaitzak lortu ditugu, 27 legebiltzarkide, lehengo indarrarekin eskainotan enpatatuta, eta lehen hauteskunde hauetan gure asmoa zan edo gure desioa zan, batetik, zera Fernando Barrena gure embajadore bezala Europara bidali ahal izatea lortu dugu, gainera gure bozkekin bakarrik, ez? Lortu dugu Fernando Bruselara iristea eta genuen asmo bezala hauteskunde ziklo luze honi nolabait itxiera borobil bat eman ahal izatea, indartuta ateratzea, horrek nolabait ere irekitzen dan ziklo politiko berri honetan gure indarra erakusten duelako eta herri honek aurrera begira ditun erronketan ere bestelako baldintzak posible egiten dituelako, ez? Ta hori zen asmoa, uste dut asmo horiek bete egin direla, ze Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian lehen indar politikoa izan gera, baino sekulako emaitzak lortu ditugu baita Nafarroan ere. Beraz, uste dut oso era borobilan itxi dugula zikloa. Azkena baldin bada, ikusiko dugu ze gertatzen den, inoiz ez dago jakiterik hemen, baino, uste dut konsolidatua atera dela Euskal Herria Bilduren proiektua, eta erakusten duela, behin eta berriro esaten ari garena, ez? Gero eta jende gehiagok aurkitzen duela referentzialtasun bat Euskal Herria Bildun, guk aldarrekatzen ditugun balore eta printzipio horiekin, jendea ere konektatu egiten dana, Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen politika egiteko modu horrekin jendea identifikatua sentitzen dala, eta asmatzen ari garela nolabait herritarren artean dagoen pulsio eta aldaketa behar hori eta guk eskaintzen dugun proiektuaren arteko frekuentziak nolabait koordinatzen, ez? Ta hori beti da interesantea aurrera begira ditugun erronka potoloak direlako. 280.000 boto. Hori nondik datoz? Nondik nahi baduzu arrantzakin duzue, nondik etorri dira? Ez dugu analisia egin, baino lehen esaten izun bezala uste dut gero eta jende gehiagok bilatzen duela alde desberdinetatik referentzialtasun bat Euskal Herria Bildun, ez? Segurazko badu zer ikusia gauza askorekin, badu zer ikusia gure seriotasunarekin, politika egiten dugunean serioak garelako, badu zer ikusia esaten duguna egiten dugulako eta egiten dugun hori esaten dugulako eta beti garelako argiak eta zintzoak egiten dugun eta esaten dugun horrekin.
Esan bezala, nik uste dut ematen ari dela azkeneko urte luze hauetan ere aldaketa sakon bat gure gizartean eta nolabait gerturatu egiten ari direla, ba, gizartean gailentzen ari diren printzipio eta baloreak Euskal Herria Bilduk defendatzen dituen horrekin, eta gainera jendeak ikusten gaitu udaletan, ikusten gaitu gainutzeko erakundeetan lanean, ikusten du nola egiten duen politika Euskal Herria Bildu, nola egiten duen gertuko politika bat, eta horrek erakarri egiten du, ez? Desafekzio garai hauetan erakarri egiten du jendea, eta uste dut hor kokatzen dela, ba, pixka bat, gero eta jende gehiago, eta gero eta anitzagoa den jendea Euskal Herria Bilduren proiektuan, proiektura gerturatzea, segia da, ba, azkeneko hauteskunde hauetan oso nabarmena izan dela, ba, inoiz Euskal Herria Bilduren proiektua babestuko eluketen horiek ere, ba, agertu diotela, eman diotela bere babesa gure proiektuari, beraz, bueno, uste eta arrakasta hor egon daitekela. Atzo Arnaldo Otegik esaten zuen batzuk marketing politikoan aritzen diren artean zueke lanean ari zaretera. Nortzuk dabiltza, ze alderdi dabil marketing politiko horretan? Bueno, nik uste marketing politikoa bizi dugun garai hauetan nahiko ohikoa dela, ez? Askotan hitz egin dugu politika konbentzionalaz, azkeneko hilabete luze hauetan, eta uste dut badagola horretatik asko, ez? Soinu asko, zarata asko eta batzuetan sobreestenifikazioa handiak ematen direla politikan oro har eta hoien aurrean ba saiatzen gera seriotasunez aritzen, saiatzen gera ba esaten dugun horretan mantentzen, agian batzuetan ez gera ez gera espektakulo horretan ba jaiuenak ere izango, baina uste dut jendeak askotan eskertzen duela seriotasun hori, eskertzen duela, bueno, ba, lasai aritze hori, elkar mokoka ez aritze hori, botatzen direna mu hoiei ba, etengabean ez erantzuten ibili hori, eta jendeak behar dituen eta sentitzen dituen arazoiei erantzuteko alegin hortan aritze hori lehenesten dugu gehiago, eta uste dut hori ba nolabait saritu egiten dutela herritarrek. Baina ez dira zu erantzun, horri ikusten duzu sobreestenifikazio horretan. Eske uste dut nahiko orokortua dagoen kontu badela politikan. Alde guztietara begiratuta. Azken orduan izan dugu albiste bat politikari lotuta, da euskal politika gintza bete-betean harrapatzen duena, Euskal Herri Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak jakinerazi dute Jaurlaritza berria osatzeko aurre akordio hori sinatu dutela, gobernu programaren oinarriak hor daude, zuek ere entzungo zenituzten, harritu zaitu akordio hori orain etortzeak. Enau gehiegi harrituz uste dut eta bueno, pixka bat gainetik ikusita atzo aurkezpen hori gauez egin izanak eta ikusita, ez? Ba, dokumentua ba gehiago duela zirriborro batetik edo orokorkerietatik, ez dakit nire sensazioa da gehiago erantzuten diola hauteskunde batzun bian abunari eta horren inguruan sortzen diren beharrei, ba benetan datozen egunetan eztabaidatu behar den horri baino. Ze zentzutan hauteskunde beharrei? Bueno, uste dut hauteskunde emaitzen inguruko pantaila pasatze horren aurrean, ba segurazko atzo iragartze horrek badu horrekin zer ikusia. Bi alderdiak sinatu dute akordioa, nork nahi ditu ezkutatu edo estali emaitzak? Bueno, ez dakite estaltzea den, baino uste eta gerikoa dela Eusko Alderdi Jeltzaleak ere ez ditula emaitza honenak lortu hauteskunde hauetan, eta, bueno, ba, segurazki horri erantzuten dio. Gobernu programaren oinarriak jasotzen ditu testurrek, aipatzen ditu helburuen artean lehenetakoa estatutu berri bat lortzea dela, baina beti legearen barruan. Zer iruditzen zaizu hori? Uste dut akordioak orokorrean ditula orokorkeria asko eta zehaztasun handiak falta direla, ez? Eta zegitu hortan ba parlamentua eratu zenean Bakartxo Tejeriak estatus berri baten inguruan esandakoak bat jasotzen diran, ez diran jasotzen. Uste dut orokorrean akordioa orokorkerietan oinarritua dagola eta falta dala ba egun luze hauetan eskatzen ari geran, diagnostiko bat, herri proiektu bat eta herri hau aurrera eramateko gobernantza eredu bat, ez? Sei zazpi aste eta gero ba 8 urtez elkarrekin gobernatzen aritu diren bi alderdiek olako orokorkerietan oinarritutako akordio bat ez dakit ba hori den
momentuak eskatzen duena, ez? Eta akordio hori eskutan, ikusita zer esaten duen estatus berriari buruz, zer esaten duen estatutu berri hori garatzeko prozesuari buruz, nolabait urruntzen du zuek Euskal Herria Bildu eta Euskal Herri Jeltzaleak estatus berriaren inguruan izan dezakezuen elkar ulertzea? Eske hor zehaztasun handiak falta dira. Zer jaso beharko luke ezinbestean zuen iritziz? Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin, ez jasotzeaz gain, azken aldian esan dugula, ez? Herri honek behar duela estatus politiko berri bat, eta behar duela bere erabaki, bere etorkizuna libreta demokratikoki erabaki alizateko bide bat, eta behar duela baita ere, ba, estatuarekin, parez pare erlazionatu alizateko beste instrumentu bat, ez? Eta behar dugula gainera aurrera begira ditugun erronkak erronkei aldu alizateko gure erabakitzeko gaitasun propioa eduki, ba, eskuan ditugun erronka horiek eskatzen dituztelako instrumentu formalak erabaki alizateko, ez? Eta hitz egiten ari gara oso gauza konkretu eta hitz egiten ari gara adibidez Osakidetzan dugun arazo potolo horri, ba, bide emateko edo transizio energetikoan eta ekologikoan egin beharreko pauso asko eskatzen dute guk hemen erabaki alizatea, edo baita ere herritarrek bizitzen duten bizitzaren garestitzearen aurrean, adibidez, ba, guk hemen, ba, gure gaitasun sozioekonomikoetara, ba, egokitutako oinarrizko soldata bat ezartzeko aukera hori hemen ezarri alizateaz. Nik uste nik behar duguna da gure realitate eta ambizio nazional eta sozialei helduko dien estatus politiko berri bat, bermeak izango dituena, eta gainera momentu honetan kontutan eukita Madriden aukera leio bat irekitzen ari dela, uste dut erantzunkizun handiz heldu beharko diogula kontu honi datozen hilabetetan. Testu hau eskutan, aurre akordio hau eskutan, berretxe egin behar dute, baina pentsatzekoa da datorren ostegunean hilaren 20an egingo den investidura horretara Imanol Pradelesek testu hau eskutan aurkeztuko dela bere lehendakari gairako proiektua. Peio Txandiano, zuen lehendakari gaia aurkeztuko da investidura saio horretara? Ba, begira, guk atzo hauteskunde mai politikoa izan genuen eta atzo hauteskunde Europako hauteskundeek utzitako emaitzak aztertzeaz gain eta kontestua aztertzeaz gain egin genuen balorazio bat baita ere kontu honen inguruan eta egon ginen aztertzen baita ere azkeneko aste luze hauetan gertatutakoak eta eman dituenak, ez? Gogoratu nahi dut, ba, azkeneko 7 aste kasi pasa direla, apirilaren 21ean hauteskundeak pasa zirenetik eta aste guzti hoietan, ba, ez dugu berririk izan EAJaren hautagaiaren inguruan, ez dakigu nola irakurri dituen hauteskunde emaitzak, ez dakigu nola bizitzen ari den, adibidez, bazkeneko aste hauetan etxebizitzaren inguruan eman diren prezioen igoerak edo Osakidetzaren bueltan sortu diren arazo berriak, ez? Ez dugu kontaktorik izan, ikusi dugu nola azkeneko aste luze hauetan, ba, elkarrizketarako egon giren saiakera guztia imuzin egin zaien. Peio Txandiano saiatu da, ez? Elkarrizketa saio edo ronda hori egiten eta kuriosoki elkarrizketa horretarako denborarik etzegola, ez? Jaso dugu erantzun moduan, uste dut hori badala adierazgarria den zerbait, zazpi astetan tartetxorik ere ez edukitzea, ba, gutxienikan jakiteko, ba, besteak nola ebizitzen ari diren momentua, nola ulertzen ari diren momentua, ze asmokin heltzen dioten legislatura berriari, eta gogoratu nahi dut, 27 legebiltzarkide dituela Euskal Herria Bilduk, eh? Osea, Eusko Alderdi Jeltzalearekin enpatatuak geratu geran, naiz eta beraiek hauteskundeak irabazi. Harrigarria izan da baitare nola muzine edo izkin egintzaion baitare denbora guzti honetan, ba, elkarguneak bilatzeko saiakera guztiei eta planteatu denean, ba, bueno, ba, elkargunerako elementu batzuk egon zitezkela ematen du pixkat urtikaria bezala sortzen dela, ez? Eta guzti horrekin guk atzo planteatzen genuna zan eta ikusita ez dagoela diagnostiko partekatu bat, ez dugula ikusten herri proiektu bat lantzen aidanik eta azkeneko asteetan eukidugun informazio txiki hori ez da egon, apenas informazio hori, gauza bada elkarrizketak diskrezioz ematea, baina bestea da inolako informaziorik ez eukitzea, ba, uste egondan bakarra izan dudala
ba bueno, ba sail desber sail bat gehiago izango zuela bakoitzak eta eztabaida izan da ea, ez, neko Andueza sartuko te izango gobernuan edo ez, horren bueltako besteik ez dugu eduki. Ba, gure sensazioa da, ba bueno, nolabait ekainaren 20oko hori bizitzen ari dela tramite bat bezala, ez? Gobernua eratze hori edo gobernuan gotortze hori bilakatzen ari dela bere horretan helburu bat eta horretan, ba legebiltzarreko kontu guztiak ba tramite huts bat bilakatzen direla eta zentzu horretan eta guk 27 legebiltzarkide izanda EAJak dituen berdinak edukita eta kontutan edukita ba gugande konfiantza jarritako herritar guzti hoiek bazutela aldaketarako desio bat, nahi bat, gura bat, guk uste dugu erantzunkizunagatik eta arduragatik Peio Txandaen oren hautagaitza hori aurkeztu egin behar dugula eta debate bat eman behar dela herri honek behar duen momentu honetan duen diagnostikoari buruz, herri honek behar duen herri proiektuari buruz eta hitz egiten degunean herri proiektuari buruz hitz egiten dugu batez ere ba ikusita egon daitezken elkargune hoiek kontuan neukita ba behar ditugun eskuan ditugun arazo hoiei eta herri erronka hoiei erantzunal izango dien herri proiektu bat mai gainaratzea, alternatiba hori badagola erakustea, baina batez ere erakutsi behar dela egiteko moduak aldatu behar direla. Gauzak aldatu egin direla, gauzak nahizta batzuk baduten intentzio bat edo baduten behar bat erakusteko hemen ez dela ezer aldatu eta gauzak bere horretan mantentzen direla, gauzak aldatu dira eta egiteko moduak aldatu egin behar dira. Modu hauek, orain ezagutzen ari gera modu hauek, egiteko modu hauek, politika egiteko modu hauek agortuak daudela aspaldi ikusi da. Investidurara aurkezteak esan nahi du ez duzuela posible ikusten akordio orokorrago baldortzea beste alderdiekin, alegia ikusten duzuela tandem hori, koalizio hori eginda bide hori jarraituko duela agintaldi berrian. Ba ikusiko dugu, ze gauza bat eta bestea ere esaten da, ez? Era berean entzuten ditugu, nik mikrofono hauetan entzun ditut Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariak ere esaten, ba gainuntzeko alderdiek behar dugula nolabait erakutsi erantzunkizuna eta elkarlanerako zera, ez? Borondatea. Nik uste dut oso importantea dela politikan beti baldintzak jartzea. Ta baldintzak beti jartzen dira elkarrizketatik. Horregatik da parlamento bat. Parlamentoa hori da, ez? Eta horregatik segurazko parlamentarismoak ditu ohitura batzuk edo baditu formalismo batzuk eta formalismo hiek pasatzen dira askotan ba elkarrizketak eta batzutan elkarrizketak egia da, ba ez dutela emaitza bezala akordio bat usten, baino beti sortzen dituzte baldintzak, ez? Eta behin eta berriro esango dugu, kanpainan esan genuen eta orain ere bai herri honek dituen herri erronkek eskatzen dute denen konpromisoa. EAJ-ko hautagaiak berak aipatzen zuen Osakidetzako egoerak eskatzen duela danon konpromisoa. Ba, danan konpromisoa behar baldima da elkarrizketak funtseskoak dira eta kainaren 20koa da legislaturako eztabaidarik garrantzitsuena. Ezin da planteatu eztabaida hori tramite huts bat izango balitz bezala edo horrelako, ez, zirriborro bat aurkeztuta gainuntzekoek ze egin behar, ze eskatzen zegoen gainuntzekoei. Elkarrizketa ipatuta, Arnaldo Tegiri entzun diogu bitan, azken aste honetan proposamen argi bat, subiran izte begiratuta, EAJ-ari zuzenean, baina ez bakarrik EAJ-ari, eta da, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarro alegia, Euskal Herri kanpoko hauteskunde deialdi horietan, ez lehiatzearena, horrek zer esan nahi du, koalizio bati buruz ari zarete? Horrek esan nahi duna da, oinarri programatiko batzuen bueltan horrelakoetan eta gure herriaren interesak jokoan daudenean, ba, oinarrizko akordio batzuk lehenestea bestelako interes batzuen gainetik. Ze forma izan dezaken horrek, ba, ikusi beharko litzake, ez? Baina uste dut, gurea bezalako herri txiki batek eta herri txiki honek ba aurrera begira dituen erronkei heltzen baldin badiogu eta ikusita zein dan kontestu orokorra bai Espainian eta bai Europan, uste dut batzutan ba leia hoiek alde batera utzita eta interes kortoplazista eta alderdiko hoiek interes hoiek pixka gaienduta jarri beharko liratezkela herri honen interesak lehen lerroan eta horren bueltan ba oinarri batzuen oinarri programatiko batzuen inguruko akordio hoiek burutu alizatea. Baina realista da hemendik kanpo hauteskunde batzuetarako fronte zabal bat osatzea, zuek esaten duzuen bezala gero hemen, etxean bertan, eta legebiltzarrean
bat ez bazatozte gauza askotan. Baina bat ez etortzea, hori nik uste bizitzan nahiko arrunta dela, ez? Osa, esan nahi dut, bakoitzak baditugu proiektu, eske nik uste eta politikan badala oso gauza kuriosoa, ez? Da da, akordioen zera hori eta desakordioen, akordioen inguruan egiten den goraipapen hori eta desakordioen inguruan egiten den drama, ez? Akordioak eta desakordioak dira gauza arrunt bat, eta akordioetatik atera daitezke gauza honak eta desakordioetatik ere batzutan, desakordioak egonda ere, leno esaten izun bezala, batzutan sortzen dira baldintzak. Ta uste dut, nahiko normala dela, bi proiektu politiko desberdin dituzten alderdien artean desadostasunak sortzea, eta interesantea dela, baita ere, hoiek horrela izan da ere, ba, hoien gainetik ere, egon daitezken elkarguneak bilatzea eta sondeatzea. Eta hori ematen da, bai kanpoan eta bai barruan ere, eta uste eta aurreko legegintzaldian ere ikusi dugula nola proiektu desberdinak defendatuta ere, desde luego Euskal Herria Bilduk egin duen saiakera bat, bere konforzonatik aterata askotan, ba bueno, ba elkargune horiek bilatzeko, baino badago baita ere momentu honetan nola baiteko elkargune horiek planteatzen diren bakoitzeko horrelako muzkin egiteko tentaldi bat, ez? Baino eskuartean ditugun erronkek eskatuko dute denun konpromisoa, edo norbaitek pentsatzen du Osakidetzan dugun arazoa EAJ eta PNV-ren arteko akordio horrek bere horretan bakarrik soluzionatuko duela. Edo zaintzaren inguruan dugun erronka soluzionatu al izango du alderdi bakar batek, ba, ez da izango. Dugu denbora askorik, baina bai, galdetu nahi dizu dela Katalunian gertatu den azken akordio horren inguruan, ze esperoz genuen gauza bat gertatu da, eta da alderdi subiranistek bat egin dutela parlamenteko maila, kasunetan Junsen eskutan, ustako horrek erakutsi nahi du, edo erakutsi dezake zure iritziz zen horabide hartuko duen generalitate berria. Baia da, ez dakigula ze emango duen horrek, maira mugatutako zerbait den, edo bestelako planteamendu bat egongo denez, egia da, nahiko inzertidumbre badagola Katalunian, eta datozen astek erakutsiko dutela nundik joko duten kontuek, ez? Baino badago nahiko kompleju kontua, eta ez dakit ikusiko dugu zemango duen guzti horrek. Estatu mailan, Europako hauteskundeak utzi dute lehendabiziko biktima, nahi baduzu, Yolanda Díazen dimisioa da, Sumar alderdiko koordinatzaile nagusiari izatera utziko dio, baina jarraituko du gobernuan, jarraituko du presidente ordekarguan. Logikoa da egin duena, logikoa da erantzun dela horretan ematea? Ez dakit logikoa den, nien aizartuko bakoitzak egiten dituen valorazio hoietan, uste eta osnarketak izan beharko duela, izan beharko lukela aratagokoa, ez, eta ezkerrek egin behar dutela, egin behar dugula bestelako osnarketa bat, eta horrelako, ba, ez da bai da, edo ikamika fratizidatan, ez, sartzerakoan gertatzen direnak eta, bueno, ez orain eskuartean edo gainean dugun ditugun mehatxu horiek kontuan izan da, ez da bai da horiek nora eramaten gaituzten eta zer desafekzio sortzen duten eta kontrara gainera zein dartzen duten ere ausnartu beharko zuk duela eskerrak, eta uste dut hori dela ez da bai da, ba, pertsona konkretu batek hartzen dituen erabakiaz gaindiez. Uste etor badagola ze hausnartu, segia da hauteskunde hauetan ere, ba, bueno, ikusi dugula, no? Zatiketa hoiek eta horrelako ikamikek ze ekartzen duten, nola sortzen duten desafekzioa, nola urruntzen duen jende asko politikatik, eta uste dut garai hauetan hori ez dala kontuan, ola, ez dala egin beharreko kontua. Dimisio honek zailtzen dio iraupena Pedro Sánchezi? Ez dakigu zegia da Madrideko egoerak eta Pedro Sánchezen biziraupenak beti izaten direla ez dakit emango duen egoera bitxia gertatzen da momentu honetan Yolanda Díaz gobernu horretan ba Sumarreko buru zelako zegoelako zegoen posizioan, ez? Ikusiko dugu ze ematen duen, guk desde luego alegin egingo dugu Madriden irekitako aukera lehi hori irekita mantentzeko herri honek dituen erronkak aurrera begira dituen horiek kontuan eukita, uste degulako aukera lehi horiek mantentzea ba, garrantzitsua delako. Banerea Kortajarena Euskal Herria Bilduren bozeramalea Eusko Legebiltzarrean, eskarrek asko nahi duzun arte. Zuri.